Bi errezeta batean ingo ditu. Bai. Ingo duna, kimu ensalada bat, eta gero zereal pastela. Hori da. Eta hori batean. Bai, menu batean beti eduki behar dugu sopa, zereala, barazkik eta proteina. Vale. Hori da, proteina, hori baita da, pixkat, bazure ekitaldiaren ez, edo mugimenduaren arabera. Bai. Gaur adibidez, ez du proteinik jarriko. Baina ez, honek badoka bera arrazoia. Niri astu zaidalako. Berak Ez errezetan... noren hori esan nahi, baina... Baina bueno, ez, nire kontu izan da. Erabili behar gendun txitxiro tenpea, hori da. eta txitxiro tenpea da, azkenean lan bloke bezala lan proteina vegetal bada. Hori da, seitan tipo, edo bueno, tofu, azkenen dare, hori, seitana, tofua, tenpea, hamburguesak. Orduan gure errezeta honetan hori gehitu eskero, baita seitana ero tofua izango zen, Hori da. sartaian onola Hori da. egiten baita. Egin dezakezu, edo zereal bakar batekin erabiltzen baldin badezu, gure kasuan bi zereal erabiliko behar ditugu. Orduan ez duguna astuko. Bestela, zereala gosten ari den denbora berdinean, jartzen dugu baita seitana edo tofua. Orduan horrela zaporea hartzen du. Edo bestela, guk egin behar duguna da olio pitxin bat jarri, edo egin behar genuela, olio pitxin bat jarri, buelta, eta nahastu. Hori da. Baina, guk kasu honetan proteinerik ez dugunez behar, Hori da, hartuko dugu. Proteina. Hartuko dugu. Eta bestela gero zahardote ere gombidatu. Hori da, eta listo. Eta eskero txiki bat. Jaten Hola. dut txuleta? Ez zaitu gustatzen txuleta. Bueno, izu, eta... urelgarria da. Bai, ez, txuleta ez, baino bai aragia, noizbenka hartu behar deu, zeaz gainera kirola egiterakon, behar deu bixigarri hori. Vale, lanean ziko. A ber, Oso ondo. zuk esan zein behar dugu. Orduan, zereala, garagarra, Bai. tarta txikia, Eta garagarra hemen, komenigarria da beti hor ekarri du beratuta. hori da, Egin bezperan, jarritako garagarra hemen dago beratu da. Orduan hau, atzera. hori da, eta hemen zegiten dugu, orain, Urak baten endo, gea, txon, hemen dikan etortzen gea, hori da. Eta hemen jarriko Bai, bestela beti garagarrakin, bueno, egozialko zan, jarri barri beratzen, baina denpora pila hori behar da. du. Garbituko deu, zereala oso importantea da garbitzea. Hori be garbitu nahi duzu, harta txikia. Hori da, garbituko deu baita harta txikia. Vale? Bai. Garbitu dezakegu urakin, edo garbitu dezakegu txigortzen. Bai? Azkenen sua beti garbitzen du zereala. Zen nahi zu, urakin ero txigortuta. Ez, hola egingo deu. Bai, zu esan, Hola egingo deu. Bai, gaur egun normalen zerealak ja nahiko garbi etortzen die. Baina, bueno, beti... Bai, hautz pixkat, uretan katilu batean jartzen baituzu, Hor ikusiko zu, Gero eta gutxia, baina gerusatxo bat olan hautz pixkat ateratzen zaie. Hori da. Hori kendu dezakezu baita. Irakiten hasten denean, Bai. adibez kinoa asko botatzen do, saponina ditzen da hori. Da, hori baita, gaizki egin dezake. Kinua. Hori Argentinan da. esaten modu, la kinua. Hori da. Kinua. Orduan, hemen daukegula, zen neurrik botatzen ditugu. Barroza bezala, bikoitza, Bikoitza, eta hemen biterdi. 3 edo batzutan 4 eta. Bai, ni biterdi. Arabera. Tapauta egiten badut. Nahi... Tapauta baina, tapa gabe. Ni tapa gabe egiten ditut beti. Claro, orduan bai. Tapa gabe. Hori, gaur itoko naiz. Hemen garagarra sartu barruan da, ia sartu. Gorkak ere, berak iten duena gorkak erino da taparekin, eta orduan, ur biterdikin ero nikua Hori da. izaten Eta gainera txigortzen baldin badezu baita, kendu behar dezu beti, ura neurri bat. Adibidez, arroza egiten txigortuta baldin baita, hori da, txigortuta baldin badau. Hori Orduan egingo enekin. deu, neurri berdin hartu, Bai. eta bikoitza. Beraz bat, eta bi hemendik. Bai, garagarrana pixkat gehiago dauka, Vale, orduan, botako dugu. Hori, hau garagarrana Bai, izango. adibidez, Bai. jartzen baldin badizkiogu barazki batzuk edo seitana, Bai. normalen pixkatxo gehiago gehitu behar zaio. Ze, klaro, nola, beste ingrediente batzuk daren, ur gehiago hartzen do. Vale. Bestean jarriko dugu harta txikikoa, Irakiten dagoela, o hotzetik? ez irakiten dagola. Hau galdera trampa zan, A ber, zinen jarrita, o... Irakiteko nahi, Bai. Hola, xe. Eta bi. Primeran. Orduan, bitartean zer egin dezakegu? Entsaladarekin esazten. Vale, hasi. Orduan, zer daukegu? Letxuga, morea. Bai, morea. Roblea, ez deitzen dute baita. Bai.
Hau, baita, Garbitua. hemingoa, bertakoa. Bai. Bertakoa. Zei edo Berrezetik gartze dituzte. Bai, Berreskua dira. Bai. Zei egokegu. Rabanito batzuk. Bai. Hau baita, Errefraua. Euskaraz nola da, errefraua. Eske holako izenak batzutan? Bai, etxeko gehienen dako nik uste dut rabano moduan gehiago esaltzen dugula, errefraua. Eta hau ere, pikantea da, bada bixi-bixia. Onak baldin badare, bixi garri daukate. Hau gainera, detox. Detox. Zer da, detox? Garbitzeko. Desintozik horiek partido horrek irabiak egiten dira. Bai, baina gauza biek... Baina noberak etxean inda, Bai, karo. Etxean indakoa, Nik ez du hola famatu, nola eramaten dituzte hola kale eta, Bueno, hemen rabanitok erabiltu dugu. Itxoste erabiltzen. Hore da. Asterix Obelix. Probatu ala? Venga. Hau da bere saborea. Lemongrass, eta hori da originala. Zein gomendatzen dira superatzeko? Azteko originala. Zuzige lanean, ni Oso ondo. Kimuak. Ez da moitu behar. Hemen txedaukagu, zen, ez zu, Egin asmatzea? dugu honek. Hombre, egiten dolan, ez zu asmatzea? Bada porruena eta bestea kipola. A ver. Venga. Porrua. Bai. Argita garbi. Libratu gea. Bestea kipula. Libratu gea. Bai, kipulana. Beira, txukruta. Hori zuke egiten duzu txukruta? Bai, hau, eta itxostekok baita jonek egiten dituzten. Txukruta da, azkenean, asa fermentatu, Hori da. Nola egiten da? Ba, oso erraz. Beira, hartzezu asa, Bai? gatza, ura, pote batean, ondo itxi, bueno, dezu albaino maria ez, egiteko, ba hori ez, ondo istea. Bai. 3 hilabete, listo. A ber, txantxana. Ura, asa, gatza. Hori Eta da. ontzi batean itxita. Itxi. Bai. Jartzezu ontzi hori albaino maria ondo egiteko... Bai, sutan jarri behar. Claro, Bale. egiteko, zera, nola esaten da, vacío edo. Bai, zenba denbora baina hola negutzi behar da. Normalen ikuste 30 minutu egiten dola. Plop. Bale. Eta Eta gero, listo. oskailuan ero kanpoan. Hori txartzezu armario baten, Bai? 3 hilabete, 3 hilabete eta hortik aurrera ja inda da eta txukurta. inda dau, ja fermentua inda dau. Ah? Bai, irekitzezu, plop egin behar do, eta listo. Zer gehiago, gero, ongailu bezala, zer erabili beharko deu, ba egingo deu. Honik azpilo badauka. Bai, karo, bauke. Hombre, Naturala, berak sortzen duena. igual edarontzi batean, Bai? bota, pixkat burbujatxoak ez? Eta horrela ez dizu ematen hainbesterako... Baina gaina naturala, Naturala, eta hauke kaina bat, bai. Bira, ze politxe. A ber, zuk ateratzen diozu norbaiti hau, eta ze pertsatuko luke. Zer da? Honekin egiten den edaria. Hau da, garagardoa. Baina oraindik dauka, askoz gaz gehiago eta berea naturala. Naturala. Polita. Ongailu bezala egin badeu. Taini saltxa, Osua. hau pastela entzat izan behar da. Bai? Taini, hau da sesamo pasta. Sesamoa, hori da, txiko. Dau, hau da... Txikitu ondo eta bai, hori Ze bizio ona bat. da, bizio. Eta entxaladarako erabili behar deu olioa, Bai? olio on bat, eta gero botako diogu umebosi ospina. Vale? Hori nik genuen ezautzen, produktu genuen ezautzen. Oh, Umebosia bai, baina... bauke, Bixia. Bixi. Eta botako diogu txia, hasi Bai? batzuk, Eta Hori da. kuia hasiak baita. Horiek Kalabaza. txigortu emar ditu. hori da, beti txigortu. Fruitu lehorrak eta zik beti txigortutak. Vale, Eta gero bukatzeko gomaxioa. vale. Eta listo, Venga, orduan, lanean. harko geha hemen, Nik Eta- zua orduan txigortu ingo ditut Hori da. hasiak. Vale. hemen jarriko dugu, Bueno, esan duzu, kirolarientzako ona. bai. Kirola, ze kiroletan gustatzen ez, nun ibiltzen zaolan? Ba, beira, Bien. bizi osoa Bai? futbolan, ibili naiz. Ni beti futbolari. Bai. Ze postutan jolazten zenuen? Aurrelari bezala. Aha. Gola Zenbat gol sartzen. temporada de? Bueno, sartzen zen, bai, txikia, baina, bueno. Normalen aurrelari kolak izaten dira, Hala da. Txikiak eta abilak, askarrak. Hori da. Eta gero, futbola utzi nuenen, ba, nintzen, betiko transformazioa zer da, korrika egitea. Bai, futboletik oso ohikoa da. Hori da osoikoa, baina konturatu nintzen, elefante hutsa nintzela korrika egitea. Zentzutan elefante. Jesus, Bai, claro. Ba, futbol zela bat bezala, eta, ba ez. Eta ezer. Eta korrika, esaten da, baina ni korrika egitea, bizikleta asko gustatzen zait baita. Batera ingo dute, edo aparte ingo ditute txia eta
aparte egingo du. Vale, Aparte egingo du. vale. Eta bueno, mendia beti hor izan da. Azkenen hemen bizi gea, ez? Bai, Euskal Hemen Herrian. bizi gea. Bueno, tan somarran bauzkezu. Bai, eta altuak, bueno, ezkorri, ni bete esaten dut, atzeko partea edo, ez, terraza edo daukeu. Bai. Zuek zorionekok. Bai, beira, 30 minututxo, Arantxazutik abiatu, Urbia, aizkorri, listo. Da gero, bueltan, ez da makrobiotikoa, baino fondara joaten zea, eta hori. Eta honen antzekoan zerbait eraten duzu, ez? Hori da. Baina, bueno, fondako izatea baita, hau izatea fondan, ez da la txarra, bueno. Mendira gerturatzen da nino. Bueno, Gatza botako diotoniaz, ebanza? Hori da, pikin Bai, bat botako diogu, bestela zereala nahiko... Berez, bai, hartatxikiak ez dauka holan zapore gehiegi. Hori da, orduan nik uste dut honekin nahikoa baita. Bale, plater bat erutziko dizut. Hori da, jarriko dugu polita. Ero, handi batean? Handi batean, bai. Ze hau bai dela garrantzitsua asaltzea, nola jarri behar duen beti proportzioak. Hau, mugituko dut pixkatxo bat. Klank. Mira, hau, plop, nola egiten duen? Oso, orduan, plateratxoan. Vale, nik uste dut hori, ja... Kanpora. Vale, plateran, beti, zereala eduki behar deu? Bai. Gehien bat, nabarmen. Egia esan da, gaur eguraldi polita eta zoragarria daukegula. Ja, poliki, ez? Orduan, bueno, fresko puntu bat baita, ondo dago, bukitzea eta jartzea. Orduan beti, zereala, barazkik, proteina, eta sopa. Eta sopa. Hau, ja? Ni mafalda bezala nahi zo. Sopita. Sopita, niri mafaldari ezitzaiola bat ere gustatzen, ni kontu horretan be pixka mafalda nantzeko nahi zen. Nizteik, atzi gota dira da? Nizteik gota, ez? Bale, ba. Hemen. Rabanito. Finfinak. Bai. Ze bestela, no daukaten bixigarri puntu hori, karo. Jak. Ibiltzen zazu kaldean, ez? Pila bat, bai. Eta hoi, mendia ipatu duzula, hori da. Pirineotan zer, ametzen batero iteko bai. dago zorre. Bira, enteatu naiz. Udaran egin behar deu Altaruta de los Perdidos. Dela, tipo... carros de fuego, senda de camí, zirkularra, bai, hori da. Zenbat refugio dira? Hoi die, 7 egun, eta itezuna da, Circo de Gavarnie, Brecha de Rolando, Turikoa, eta igotzen zea Binemale, eta egotzezu baita Monte Perdido. Hori da. Eta hori da daukadan helburua. Inguru ikusgarri. Aukera badaukazu gerturatzeko. Bai. Nik, 2014ean Pirineoak zeharkatu nituen alderik alde. Bai, egin daukezu. Bai, transpirtenaik egin nire kontu, ni bakarri motxila txiki batekin. Beraz ondo. 11 egunean. Eta Monte Perdidon badao rekord saiakera bat. Aha. Hori da, Torlatik ateratzen zara. Bai. Bueno, horrela joan zara, Guardia Zibilen kuartelera, Torlara. Bai, Zu bakarrik aurkezten zara, eta esatezu gaizu, honen rekorra egitea nahi dut, saiatu honek. Orduan, urrengo egunean goizean aurkezten zara goizeko sailetan, da bereiek emate dizute zerbait. Bai, Beti da zerbait ezberde holan, ero banderilla txiki bat, ero zinta bat, eta zu ateatzen zera, denbora hartzen dizute, eta igo behar duzu, Monte Perdidoraino korrika Torlatik, argazki atera bat zera puntan, beraiek eman dizuten erakin. Hori da. Hora, selfie bat egiten zara lan. Hora, selfie. Eta gero bera jaisten zara, eta iristen zarenean denbora hartzen dizute. Ordan zuk, eta erakutsi bat dizu argazkia, nola puntan egon zarela. Proba, ez? Proba. Eta hor denbora hartzen dizute, eta nik ongela 4 urtero bost saiatu ditzen, da 3. Ordan 3. denbora honena neukan, baina, 4 minutura ere, geratu nintzen rekorretik. Baina, bai, 5 ordutik bera egiten da, Bueno, orduan zurekin entrenatzera joan behar naiz, ni hori, mendin hasi naiz, da, esan dudan bezala, bidaiatzea, argazkilaritza, eta mendia egitea, trekkinak, baina ni zoragarri. Zuk esan duzuna lehen bidaiana, eta hori jendearekin ero ez. Niri mendira jutea bakarrik. Ez da, egia esan, ez da oso komenigarria, beti da, aldala jendearekin jutea, baina ni mendian, juten ez lagunekin, baina gustatzen zait bakarrik jutea. Banaiz, mendian bakarrik biltzeko. Beira zigor poliki, bai, ensalada. Ze pinta, eta azkenean, kolorek, eta... lau gauzakin, txukrutak emango diolan bizi puntu bat baita. Bai. Hau txukruta baita, da piklea.
deitzen diotena. Bai, gatza asko hauke. Orduan, gutxi bota behar da. Bai, gutxi. Puntutxo. Hor, erditxon, txikitxoa, jarriko deu. Bai? Oso ondo. Tarain, egingo deguna da, jarri gure haziak. Bai? Txigortuta darenak. Primeran. Eta hemen dauzkat txiana ja listo dudela. Zeusaia. Plater txiki batera. Orduan jartzen ditugu, haziak. Zeu baita, energi asko daukate. Bai? Eta hori, Pirineoak egiteko, falta ruta los perdidos eta, Transpirineak egiteko... Ni bai guzene karras de fok nahi duten. Oso polita dela. Oso polita dela entzuna da, baina ez dut egin. Bai. Eta aukera dago segun ematen, Cabals del Ventein. Alba duzu, Katalunian. Oso gomendagarria. Benetan. Badare, senda de Camil, jendek, bat Bai, Nafarroan dago izena, Camille, senda, lau egunetan uste dut oso ondo iten dela. Bai, ez dela hori da. Ez oso horra, eta hemen bertan dago. Bai. Orduan hori, egun gehala hitz egiten India, Nepal eta estatu batuak, baina bertan, dauzkegu. Orduan, ze kolore hartu don, Bai. Ze koloren hartu don. Oso ondo, eta bitarten, oliotxoa hartuko deu, igual hemen jarriko deu. Bai, hola ikusteko. Hola, ondo ikusteko. Hemendik. Bueno, olioa beti, primerako, Eta guk hemen, lanak aurreratuta ditugu, eta daukagu egosita dagoeneko gure garagarra. Eta hartatxiki ere egosita. Hau izango da pastela iteko. Hori da, nahastuko ditugu biak. Bai? Egin dezakezu zereal bateko pastela. Bai. Baina hori, esan deguna, kirolariak ea. Garagarra oso ona da orain udaberrin eta udaran, egiten dona da temperatura pixkat jaitsi, gorputzeko temperatura, eta mijo energia pila badauke. Orduan, zeingo dugu, mix bat. Mix bat. Gomaxo, lehen esan dugun bezala. Gomaxo pixkat, koiaraka bat. Koseitxua. Koiarakatxoa, hemen. Ba, bera, aipatu duzu jatetxek eta poliki-poliki, hau baita sartzen nahi dela menun. Beira, txoriene bat aukete meni bai. Zein da, gain Aramako ostatua, goierretik. Anetaritz, Araman, herri txikitxo bat, ordizin hori, kilometro batera. Eta beraien menuan, beti zozer daukate. Txorienera gombidatu, ere? Anearitz. Enboskada. Beste bat. Gaur labana ondo zarroztu. Bai. Ume boxi espina. Hori da, jarriko deu. Hau, nahazten goitut biak. Hori da, nahaztuko ditugu. Bueno, entxalada, behaukegu. Ume boxi ospina izan beharren. Bai? Hartu ezakegu limoia. Zoren baitan udaberrin ona. Bestela arroz ospine. Gure zuzendari jaunari asko gustatzen zaio, entzaladak ospinarekin, limoiarekin. Beira. Beti zure, bueno, gero jarri kontatuko izut. Gero egingo kontakatilu. Lagun bat, kontakatilu. Txiloen gurekin grabatzen nahi dana, kamara. Bai. Eta orduan, harrituta esan zion, limoia entzaladari. Bai, Inigo. Bai. Limoia, zure laguna baita. A ber, beltza, limoia, Ospina baino, bea. Hori da. Oso ondo. Hemen, tempea edo seitana baldin badaukegu tofua, ingo genuke, sartaiatik artera, eta hemen nahaztu. Hemen, ja hau da estetika puntua. Bola, forma, nahizun bezala. Telebistan gaude. Hori da. Hau garrantzitsua. Bai, gainera, biraze politxa jarri deun. Ordan. Hori da, egingo dugu arroz a la cubana bezala. Bakizu arroz a la cubana, ez da la kubanakoa. Ez. Nik abisatzen dizu, ez para, kuban egon zara eta inorre mindu ez da din. Hori da. Arroz a la cubana, no es cubano. Ongailu egingo dugu, bale? Pastelantza. Orduan, hartuko dut haini. Hemen daukegula. Sesamo pasta. Hau bai da, hau egiteko, Gero. Bale. Limoia. Tantana batzuk. Tantana batzuk botatzen ditugu. Bale, bixigarri pixka bat emateko. Hemen utziko dugu. Gatza. Hor daukegula, ez da? Gatza pintxin bat baita. Hemen topera, bukatzen nahi zaigu saioa eta hemen gabiltza, Hombre, tipi-tapa. Eta orain, urakin. Nahaztuko dugu. Poliki botako diogu ura, bai? Ze, klaro, urtzen baldin bada, akabo saltxa. Orduan. Berdeu, honekin, koiaraka txiki bat.
garbitzen dugu. Kontra emateatik nire. Bai, ze bestela. Hore da. Esan hobeto sarbezkakin aztuko, seguro? Ur gehiagik ez dizu eta horri? Lasai, lasai. Gehiagik ez dauko? Lasai. Seguro? Orain hartuko do, ikusiko zu, Horrek bai, gehiagik ez hasieran itxura hola dauke, baino horregatik eman behar dugu bixigarria, buelta asko eman. Horrek gehiagik ez dauka esan? Seguro? Seguro. Nik ez du gehiago, kala. Ez. Trust me. Yeah. Gorka! Ez da gehiagik. Adaki Gorka gareño behiratzen nahi da eta esaten nahi da. Ikusiko ez du nola ez, saltxa esan behar da, Da ikusi nola hartzen ari da, ai, nola, hau da, wakame bezala, ikusi nola doritzen ari da. Finegia, hain oso. Ai. Finegia dago, ez. Ai. Toskude. Ai. Gehiago! Bai. Kaso egin. Eta, hau, botako Hori da. Botako deu. Hala. Oster. Begira. Eta, gainetik hori bota eta listo? Hori da, botako deu. Horren beste osagaiekin ez dugu bat ere utzi, ez? Dena daude. Dena daude. Lechuga, kimuak, Hori da, txukurutan, probatuko deu. hasiak. Ono da. Hala. Nik hau jasoko du pixkat. Atzera. Hau zondo. Hemen. Kontuz morena. Zondo. Eta hoia da pixka bat, esaten den bezala, al gusto. Nahi balden badeu, pixkat gomaxo pitxin bat hartu, eta bukatzeko. Eta beira, ze plater puxka prestatu deun. Eta kompletua. Hori da. Proteina falta. Bueno. Iturritan kulpa. Hori da. Baina, hemen daukazue gure gaurko bigarren eta azken balatera. Oazen probatzera. Hau hartu da, bian astuta, ero lehengo bat ero bestea, o... Ez dakit, hain txura hona doke, ba. Probatuko dugu la banan, a ber. Hain astu behar dugu, eskatxo bat. Oso na. Oso na. Eta hau, hartuko dugula. Bueno. Primerakoa, Momentu batean. Ze kolore, ze textura ezberdinak, eta osasuntsua gainera. Ba, bai. Jatetxerik ez daukazu? Gurasok. Bai, Tebiltzen zagoan, galde. Claro. Amatxo, Artista, Hementxe daukeu. Ba, bakizue. Animatu eta prestatu kimuentzala zereal pastelakin. Hori da.